Nahikoa dira 80 minutu erretratu robota egiteko. Lan nekeza da, biktimaren eta lekukoen testigantzetan oinarritzen baita. El dibujo que egiten duten irudiak susmagarriaren antzeko itxura baino ez duela dio polizia zientifikoko buruak. En cuanto a los rasgos, gertatutakoaren pertsepzioak, adierazteko moduak edo kultura mailak baldintzatzen dute azken emaitza. Hori dela eta lehen orduak erabakigarriak dira. La memoria juega un papel. Denbora igaro hala, oroitzapenak lausotzen joaten direla uste du Jurre Basok. Kasu bakoitza desberdina da, baina begiek eta kokotsak osatutako triangelua funtsezkoa da erretratu egiterakoan. Urtean ertzaintzak 10-12 irudi egiten ditu. Susmagarriak identifikatzea ordea kasu bakan batzuetan soilik lortzen dute. Irudia fitxa polizialekin alderatu eta patrulei igorrita amaitzen da lana. Todos, me imagino. Todos los de seis personas. Sí, en total seis.